evangelioa irakurtzen edo entzuten dugun aldiro, ohartzen gea Jesusek bizia erresagoa, goxoagoa, politagoa egin nahi duela guretzako. Eta nahi duela baita ere saia gaitezela batzuk besteei baita ere modu hortan laguntzen edo bizia hobea eskaintzen. Horregatik nahi du Jesusek berarengana gerturatzen geran guztitan bere hitza entzuten degulako, bere sakramentuetan parte hartzen degulako, otoitzean edota berak erakutsi digun bezala baita ere premian daudenei laguntzean nahi du horrek guri mesede egin dezaigula. Modu guztitara, ez bakarrik espiritualki, baizik eta gure bizitzarako ere ona izan dadila. Horregatik, fedeak, erlijioak, pertsonari lagundu egiten dio. Eta hoixe da jangoikoaren borondatea. Horregatik Jesusek behin eta berriz aipatzen dugu evangelioan jainkoaren ezaugarri nagusiena errukia dela. Jainkoak maite gaituela, guztion salbamena nahi duela, gure hartzaiona bera dela, gutako bakoitza ezagutu eta maite gaituena. Hoixe da Jesusek guk garbi eukitzea nahi duena. Horregatik, esan dizkigu gaurko hitz eder hauek, denok bihotzean gordeta euki behar ditugunak. Zatozten nigana, nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Eskatu digu Jesusek baita ere, edo gomendatu digu beraren gana jo dezagula. Nekatuta euden aldiro, bera bihotza pala delako, berak maite gaituelako, berak gure mundu ontako, bizitza ontako sufrimenduetan, momentu txarretan, zailtasunetan, berak lagundu nahi digulako. Hoixe da, Jesusek behin eta berriz ulertarazi nahi izan diguna. Eta egia da, batzutan, historian zehar, beste modu zorrotzago batean, adierazi izan du dela, erlijioa, akaso birtutea edo bilatuz, baino evangelioan garbi aski erakusten digu Jesusek berarengana gerturatzeak nahi duela guregan pakea, bizipoza eta lasaitasuna sentiaraztea guzti hoietan. Hoixe da guk ere garbi euki behar deguna. Momentu honetan jakina jangoikoarekin konpartitzea eta ospatzea ederra da. Baino baita ere momentu txarretan, bizitzako gora beretan, momentu ilunetan ez ditugu ahaztu behar sekulan hitz hauek. Jesusen gana gerturatzea, berak arindu nahi dituelako gure zamak, gure nekeak, gure penak. Bere bihotzak hoixe erakutsi nahi digu, maite gaituela eta berarengan benetako atsedena izango degula. Eskatzen diogu Jesusi bere hitz hoiek, bere errealitate hoiek, bere erakutsi hoiek beti izan ditzagula bihotzean.